Jakin nahi duzu marketing digitala zer den? Aprobetxatu nahi duzu eraldaketa digitala? Jakin nahi duzu zure dendan zer teknologia erabili? Baietz erantzun baduzu, laguntzen aldizugu. Eraldaketa digitala ez da soilik marketinga eta teknologia. Harago doa, aztertu zure negozioa eta definitu estrategia bat. Horrela, zure saltokiak onurak atera ahalko ditu teknologiatik, eraginkorragoa eta lehiakorragoa izateko eta balioa handitzeko. Atzean ez geratzeko tresna bat eskaintzen dizugu. Centrotedecomercio.navarra.es Nafarroako merkataritzan eta artisautzan eraldaketa digitala bultzatzeko zentroa. Sartu lotxarik gabe. Eraldaketa digitala, jada ez da aukerakoa. Prozesu horretan lagunduko dizugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.